Kantua berria da eta oraindik grabatzeko dago, ez dakigu non bukatuko duen. Izenbururik ere ez dauka oraindik, un momentuz Radio Maria ditzen diogu. Ez azizu pasatzen hola, kotxean zoazela, hor mendian edo galduta, bidezka holako bidezki horretan zoazela eta irratiak ez duela ezer hartzen, eta Radio Maria beti hartzen du de puta madre. Zuei ere bai gertatzen ez zuen. Horita klasika. Bat ez Radio Maria. Nimen esate dut, Euskal Herri erratikoa. Atera hori hartu bat zuten da. Hauxe da Radio Maria. Beti isiltasunaz idatzi ezer ezaz egin zenak agintzen dizun hori beti egiten duenak dauka bakarrik lopenaren berri ta egunen batia isiltasunaz ta idatzi zer ezaz egin zenak agintzen dizun hori beti ekiten duenak dauka bakarrik akatsaren berri ta egunen batira yeah.